Bizkaiko bihotzean, oiz mendiaren magalean dagoen erritziki bat da munitibar, laureunda berrogeita marbiztan lekoa. Andramari Elizan ateratako argazki batzue komunikabide guztietara eraman dute normalean inon ataratzen esten herria. Argazki horien egilea garro baserrian bizida. Jose Angelu Uberuaga argazkilaria eta eskultorea da. Onartzen du gaizki egin zuela Elizaren baimeni gabe argazki horiek ataratzen, eta barkamena eskatu du horregatik. Eta horian kasartzie, ba, bueno, e nik onartzen dut ni zein zela, erruen niri izan dela, eta eskatzen dut, listo. Oin, e, argazkizek e, niretzako oso ondo dauz. Munitibaren iritzi desberdinak daude, batzue gogor kritikatu dituzte argazkiak, beste batzuei gehiagizkoa iruditzen zaie piztutako polemika. Erdia ja normal hartu du, dugu, ez dugu, e, keskarik e, inoke Osea, ni que indoten jendeak egin duten e, indoten berba, ba, batzuk ba, normalean barritzu gue, osea, bale, ba, berri bat eta artista moduan bat transgresoi egin bia dala, da beran e, biarra bila, eta punto. Uberuaga eskultorearen hamak Eliza garbitzen du eta ari giltzak hartuta egin zituen argazkiak. Ama asko sufritzen dagoela eta horregatik dauka kezka gehien artistak. Niretzako ez da gozue, Elizarentzako bez da izango gozue, Bai, ez da izen nire, asmo hori. Holan, holan da, eta bagoin, arpeiza ipini eta aurrera jarretxu.